Bueno, orainengo ditugu ariketa batzuk, laburketa metodoa praktikatzeko. 150. orrialdeko 3. ariketan danak egin behar dira laburketa metodoaz, bueno, horretara goaz. Ekuazio sistema honetan, ekuazio bietan, fijaten bazari baten dakoagu bost i eta bestean minus bost i. Beraz, ez dugu egokitu behar. Osea, iak ja batzerakoan desagertzen dira. Eta horzen gudu, ekuazio bia batu. Zazpi x berdin, hau bita batuka, 49. Beraz, x-a izango da zan 49 zati zazpi, zazpi. Orain, x-a sartu edo hemen, berdin da, edo gugeta bat du lehenengoan sartzea, ba, iru bider zazpi gehi bosti berdin 11, hogeta bat gehi bosti berdin 11, hau da hogeta bat bestaldera pasa minusaz, beraz, bosti berdin minus 10, eta i berdin minus 2. Bera, soluzioa, x berdin zazpi, i berdin minus bi. Vale? B. Beren kasuan, daukagu. Lehenengo ekuazioan, eta bigarren ekuazioan, hemen, bi lehenengo ekuazioa bidertzen badugu bider minus bost, ba, konponduta da zoa. Posible izango zan bidertzea goikua bider zazpi eta bekua bider minus iru? Bai. Kasu biak aldira egin. Ba, bider minus bost bidertzen badugu goikua, geratzen da, minus bost ekiz, ken ama bost i berdin minus hogeta bost, hai? Eta hau zebeian bardin. Batuketa eginez, ekiz atezagertzen dira, eta minus ama bost i gehi zazpi dira minus sortzi i, eta minus hogeta bost zati gehi amairu minus amabi. Batzuk minus sortzi hau bestaldera doianean, ba, pentsatzen duzu esatitzen doala, baina bebai ikurra aldatzen zaiola. Hori ez egiteko, zati minus sortzi egiten badugu alde bietan, ez dago zalantzarik, minus sortzia simplifikatzen da eta geratzen da i, eta minus amabi zati minus sortzi, minus zati minus plus, eta simplifikatuz, iru biren. Orain, joko dugu, ba, errezen askatzeko, ekiza, ba, bi, lehenko koaziora, ez? Eta rongiatzen da, x berdin, iru bider iru biren gehi bost. Iru biren bider iru behatzi biren, bestaldera ken beberatzi biren, beraz, bost direnez amar biren, amar ken beberatzi bat biren. Beraz, soluzioa, x berdin bat biren, i berdin iru biren. Bueno, C. Zeren kasuan, lehen egin dugun moduan, gainera, egingo dugu bidetu berriro, lehenengo ekuazioa eta berriro zenbaki barrenarekin, minus bosteaz. Holan, goian, minus bost ekiz, minus lau bider minus bost, gehi o gehi, eta amaika bider minus bost, minus berrogeta magost. Eta behian, kopiatuko hasia. Batzerakoan, desagertzen dira ekizak, hogei gehi zazpi, hogeita zazpi, berdin, bat, ken, berrogeta magost, dira, minus berrogeta malau. Orain, zati hogeita zazpi eginez, minus berrogeta malau, zati hogeita zazpi, minus bi. I, minus bi izan da, berriro, ona etorri, iren ordez minus bi pini, beraz, x ken lau bider minus bi, berdin amaika. Minus lau bider minus bi gehi sortzi, bestaldera ken sortzi, beraz, x-a iru. Hau da, soluzioa, x iru, i minus bi. Amaitzeko, azkena. Kasu honetan, ditugu modu errez bat, bueno, modu errez bi, zi, azken finean, ekiza desagatarazteko, hemen bietan aldugu lortu 6x errez, hemen minus biaz bidertuz, egin duguna, edo bebai izango zan erreza lortzea hemen minus irui, hau bider iru bidertzen. Hai? Bueno, ikartu dute bider minus biaz, baina bestea ere barren egin gozan. Goikua kopia, eta bekua minus bi bider iru ekiz, minus 6x, minus bi bider minus i, gehi bi i, eta minus i, minus bi bider iru, minus i. Kontuz, ikurrekin, zeinuak sarritan bihurtzen dira zeuen gurutze. Bueno, hemen batuketa egiten dugu, x-ak desagertzen dira, bosti berdin minusei. Bosti berdin minusei bada, i minusei bosten. Bueno, hartzen dugu hau, eta jotzen dugu nahi dugun lekura, ba, igual ona. Vale? Eta gertzen da, iru x ken minusei bosten, berdin sei. Batzu pentsako duzu,
Batzutan ipitza dutela nik parentesia eta beste batzutan ez, nahiz eta minus bi jarraian egon. Bueno, zatiki bat bada eta zatikiaren zenbakitzailean goian minus edo plus egon da, aurrean dagoen minusak ez du behar parentesis bat hemen. Izango bazan bakarrek minus 6, bai ipini beharko neban, minus parentesia minus 6. Hemen zatikia egiten dau paper hori, separatzen dabea. Beraz, minus bider minus plus. Beraz, iru ekiz gehi zei bosten, berdin iru. Hemen txebertan algenuk egin bider bost dana, eta holan izinatzele desagertzen ziren, edo bost zei bosten ona pasa, eta hemen ere bosten emekat egin, izinatzele komuna egin, bueno, prinsipioz, pentsatu dugunez beti bider emekat egitea, bueno, bider bost egiten dugu dana. Beraz, amabos hemen, eta ez, minus 6 bosten bider bost, minus 6. Orduan, geratzen dira. Amabost ekiz berdin, amabosten 6. Amabost ekiz berdin bedatzi, ekiz berdin bedatzi amabosten. Aldugu simplifikatu zati iru, iru bosten. Hau da, soluzioa zein da. Ekiza, iru bosten, eta i, minus 6 bosten. Hau da, soluzioa.